Ba, joan den larunbatean azaroan 22an, 50 urte betetze zian Francok, bueno, Franco hil eta Borboiko gure Juan Carlos jarri zutenetik errege. Oiartzunen elkartu ginen 50 bat pertsona, ba, Oiartzungo udalak eta Tturttur Euskara Elkarteak antolatutako euskera historian formakuntza edo zikloan baitan. Nera izan zen pixkat ja historiari begira azken saioa eta tokatu zitzaidan, ba, azkeneko 50 urte hauetan euskalgintzaren berregituratzea eta zalantzen garaiari heltzea. Hau da, kasi gutako gehienok bizi izan dugun garai horri euskalgintzaren edo ikuspegitik begiratzea. Heldu nion Francoren heriotzaren momentutik gutxi gora bera, eta azkeneko 50 urte hauek gutxi gora bera hiru arotan edo banatu nituen, ez? Azkenean Franco hil eta frankismoa, bueno ez dakit, ez, demokratizaziorantz edo trantsizio garai horretatik heldu eta pixka bat euskalgintza itzaletatik ateratzen den garai horretan hasi. Hortik joan ginen gutxi gora bera 1990 urtera arte edo. Hortik horraino izan zen, venga, indarra, herrigintza eta artikulatzea, gero bada 90etik 2008ra arte edo euskalgintzak edo euskararen biziberritzeak goia jotzen du, supereraginkorra dira eta euskara bada, mundu berri baterantzko tresna. Eta 2008tik honako bidean bada pixka baia euskeran erabileran kale neurketa egonkortzen dan, edo pixka bat atzera egin eta egonkortzen dan momentua, eta gaurdainoko ibilbide bat egiten saiatu nintzen. Ez bakarrik euskalgintzaren ikuspegitik, baizik eta baita nolabait egungo, osea, momentu bakoitzeko gizartea edo bai, gizartea pixka bat deskribatzen zuten hitoak edo ekartzen saiatu nintzen ere. Euskalgintza bera bere horretan nik esango nuke 80 hamarkadan hasten dela pixka bat, ez? Egitura gisa, antolatzen hasten direnean nik hor kokatzen dut, euskalgintzaren sorrera, bo, euskalgintza igual egituratuaren sorrera. Bestela aurretik ere, ba, ilunpetan eta itzaletan, ez? Euskara debekatuta zegoen garai baten, ba, nolabait, etxeetan gertatzen ziren ikastolak edo gau eskolak edo pixka bat hor bada, ez? Orduan bai, behar batetatik sortzen da, bulkada bate, behar batetatik baino nik uste dut hasieran gehiago sortzen dela nahi batetatik, ez? Eta herri zapaldu baten espresioari lotuta nik hor kokatzen dut.